sorkuntza lan oro da barne gatazka bat. Une orokoa esango nuke. Eta norberarekin izaten da gehienetan. Kasu hontan, uste dute eskuzabaltasuna baino gehiago, uste dut lortu dudala Aitorren eskuetan abandonatzea. Eta bai, hori bai iruditzen zait izan dela nire, asmatu dudan gauzetako bat hori da. Uste dut ni izaeraz eta banaiz denaren gainean egotekoa eta ertzera arte matiz guztiak zaintzekoa eta ni gainean egotearen horietakoa naiz. Eta uste dut Aitorreri batetik feeling personala hasieratik egon delako, bestetik bere musika ikuspegian baneukalako konfiantza eta kriterio du norbait iruditu zait hasieratik eta bukaeran oraindik gehiago. Eta horrek eman dit konfiantza eta seguridadea hortarako, abandonatzeko. Eta uste dut bere eskutik iritsi naizela, bestela iritsiko nintzateken lekuetara. Adibidez, kantu bat esna kanta, esaten zidan, egingo dugu grabeago, kantatu grabeago, gehiago, tono bat gehiago. Nik uste dut hasieran oso ertzera eraman ninduela, gero pixka bat goxatzera egin zuela, eta ja, gustora nengoen momentu honetan ez nintzen ohartu, ja, zenbaterako bidaia egina neukan. Eta bestela arrotz edo inkomodo sentiraziko ninduten egoerak, ja, ez ninduten horrela sentitzen, ez? Eta uste dute asmatu duela ez bakarrik norabidean, baizik eta moduan ere bai.